Sukaldaritzan ikasturtea hasi dute 100 ikasle berrik. Zer egin ezakitenak baizik eta ez benetan hautatu dutenak gastronomia ikastea eta hori izango litzateke ezaugarri nagusiena. Gero, askok sukaldari irudi hori daukate buruan. Mundu osoan 352 eman zuten izena eta hauek dira hautatuak. Prozesu zorrotzak gainditu ondoren. Ingles probak, ikasketa espediente eta jarrera eta gaitasun pertsonalen testa. New Yorkera joatea eta esan, ara, Basque Centerko bat, etorri zaigu eta hori nahi duguna da. Aniztasun izugarria dago. 125 euskalduna da, 150 espainiarrak eta gainontzekoak atzerritik etorritakoak. Lehen aldiz, Japoniatik 2 ikasle. Urtebetean gaztelania ikasi behar izan dute aurretik. Quiero estudiar cultura vasco y gastronomía de España y quiero trabajar en Tokio. Denek partekatzen dute sukaldaritza eta gastronomiarekiko zaletasuna. Nire ametsa da sukaldatzen ikastea, bidaiatzea ikasteko. 3. urtez dago martxan eta maila gorenekoek jauzia emango dute. Atzerriko jatetxeetan egingo dituzte aurten praktikak.